6, 5, 4, 3, 2, Mila 1923an, Tolosan, Berazubi estadioa eraiki zuten. Espainiako lehena. Urtebete lehenago, 1922ko ekainaren 8an, Tolosa Futbol Klub sortu zen. Geroztik, taldeak, bere ibilbidean, kirol jardueraz harago, eragin handia izan du Tolosan eta Tolosaldean ere. Tolosako futbol klubaren babesean, Tolosako eta Tolosaldeko milaka lagun ibili dira kirolean, eta batez ere futbolean. Elastiko urdina soinean, taldearekiko eta herriarekiko loturak eta identifikazioak bat egin dute. Zenbat ordu eta entrenamendu Berazubiko estadioko zelaian. Jomuga kiroltasunez amestutako helburua lortzea, eta horretarako bidean gozatzea. Jardunaldiz jardunaldi, harrokeriari gabe, baina sendo eta kementsu. Eskutik eskura jokaldia osatzeko baloiak egiten duen moduan, belaunaldiz belaunaldi, balioen transmisioari eutsiz, aurrekoengandik jaso eta ondorengoei eman. Amildegiaren ertzean, entrenatzailearen begirada zorrotza bezain lagungarriaren pean jolasian ibiltzen gara. Helburuak lortzeko egin beharreko eguneroko ahaleginean sakrifizioa eta motivazioa dira giltzarri nagusiak. Gure herrian sortu eta errotutako jardueretan, kementsu jokatutako partidak izan dira. Euskal Herriko kultura eta herrigintza sustatzeko nahitaezko erreminta bat. Hainbat osagairekin osatu beharreko makina preziatua izan da Tolosa Klub de Futbol taldeak ahalbideratu izan duena. Lehiak berak, zorrarazten eta eskatzen duen konpromisoaren tamainakoa. Adiskidetasunez, naturaltasunez eta modu osasungarrian eginiko txangoak izan dira nagusi. Eta jakina, ezin aipatu gabe utzi, lagun artean ondo pasatuz entretenimendua ardatz izanik jasotako onura paregabeak. Gizon emakumeon osotasuna bideratzeko ezinbesteko aterpe eta helduleku gogoangarriak. Gizaldi oso batean egin dugun moduan, osatu dezagun elkarrekin bidea, kirola eginez eta bereak dituen balioak landuz. Benga gaztek, badakizu eta zein gure leloa. Lagun artean, Tolosaldeko gizartearentzat 100 urtez kirola sustatuz eta orain, etorkizunera begira Beste hainbeste. Beste 100 urtetan etenik gabeko aria josten jarrai dezagun. Aupa Tolosa! Apa urdinak! Entrenatzen harrapatu nauzue. Bueno, oraintxe nahi zuekin, jarri denok eroso eta gozatzeko prest. Etxoin pixka bat, oraintxe nahi zen da. Ongi etorriak denak Tolosa eskuboleko festara. 50 urte betetzen ditugun aurten eta merezi duen bezala ospatu behar du. Horretaz
gidari izango degun lagun bat aurkeztu nahi dizuet. Zuekin, Jon Fernández! Txalo beroa! Kaixo, gabon guztioi, ongi etorriak ematen dizkizuegu Tolosa Eskubaloiaren 50. urteurreneko ekitaldi honetara. Benetan bihotzez prestatu dugun ekitaldia da gaurkoa, sorpresa ugari izango ditugu gau osoa zehar, eta benetan esaten dizuet, nik uste dut gaur gauean, zuetako batek baino gehiagok malkotxo bat botako duzuela gaur gauean. Beraz, zuek hortxe eseri, por cierto, gauza garrantzitsua. Ikusten duzue pultsera urdin hau, ezta? Danok dakazue, ezta? Aber, erakutsi zuen pultsera? Bale, oso ondo, bale. Despistaturen bat balego, jarri ezazue pultsera hau, pultsera honekin gero egongo den festara joateko aukera izango duzue, eta festa horretan denetik egongo da, sorpresa ugari, musika asko, janaria, hau garrantzitsua, eta edaria, are garrantzitsuagoa ere, ezta? Bueno, beraiek badakite. Aurrera jarraitu baino lehen, agur bat ikusiko dugu ona gaurkoan, etorri ezin izan duen pertsona batena, baina nik uste dut ezaguna egingo zaizuela. Guazan ikustea. ¿Qué tal, amigos? Aquí Paco Caro, el que berrea con el... o que grita, venga, vale. Con eso del balonmano, que enhorabuena, enhorabuena, felicidades, porque 100 años que habéis cumplido ya, y por la parte que me toca, esos 50 años de la sección de balonmano, que son un motivo, insisto, que merece una felicitación harto sincera. ¿Por qué? Porque creo que es difícil llegar a entender el extraordinario mérito que tiene alcanzar el centenario, ser una entidad centenaria. Es que tiene un mérito realmente extraordinario, insisto, y los 50 años de balonmano, pero es que sois una entidad deportiva que se ha distinguido por vuestro afán polideportivo, que además tiene un mérito enorme, y que hace que además de la enhorabuena me vea, iba a decir, en la necesidad, el deseo propio de daros las gracias. Dar las gracias a todos los que durante estos 100 años han trabajado, a todos los que hoy en día siguen trabajando para hacer que los cimientos del Tolosa pues sean, los sólidos que son. Y porque tengo la sensación de que ese trabajo permitirá que sean simplemente los primeros 100 de muchísimos más, y los primeros 50 de esa sección de balonmano, que va a tener a buen seguro una muy, muy larga vida. Y creo que tiene un mérito tan enorme que de verdad no solo hay que daros la enhorabuena, sino sobre todo hay que daros las gracias. Y disfrutad del día, disfrutad de lo que va a ser esa celebración, porque de verdad que lo merece, porque tiene un mérito extraordinario, y porque vosotros, que sois parte de esos 100 años y que vais a ser parte de todos los que están por llegar, tienen hoy una razón muy, muy especial para festejarlo. Así que a ello, a disfrutarlo todo lo que toca, y ¡aupa Tolosa! Hortxe genuen Paco Caro, telebista aurkezle eta eskubaloi partidetako esataria. Eta hasieran esan bezala, hemen gaude danak batera Tolosa Eskubaloiaren 50. urteurrena ospatzen. 50 urte, Osa, 50 urte azkar esaten da, baina, ostras, asko da, asko da. Beraz, badakizue hau zuen festa da, eta danok ondo pasatzera etorri gara gaurkoan. Hortaz, zorionak ekipo, hau pazuek, txalobero bat zuentzat. Eta jarraian, 50 urte hauetako laburpen txiki bat ikusiko dugu. Hau da gure herri ederra, gure klub zarra, gure etxe beroa, eta danon artean eraikin dugun familia. Guazten ikustera.
Ze politia, Ay, esan dizuet, Hortxe malkotxoa botako zenuetela. Bueno, en el vídeo que acabamos de proyectar se ha podido ver, sin duda alguna, cómo nuestra gran familia se ha construido en base a valores, ¿no? A valores deportivos, a valores como la amistad, como el compañerismo, como el respeto. Pero bueno, antes de seguir adelante, aurrera jarraitu baino lehen, aizu hemen, martxa asko dago, Gradan zati hontan martxa asko dago, nik zuekin itzen, nik ez dakiz gertatzen den hemen. Baina hemen dakazue festa bat, farra bat, ondo izate pasaten, oze? Bai, a ver, mikroa hortik pasako dut. Ez, zu. Ze muhuz, Arkaitz, bai, piztuta da. Ondo. Ondo? Ondo pasatzen? Bai, oso. Bai, a ber, zein dezu gaur? Lo. Igual zuetzea pertsona egokina izan galdera hauek egiteko, ez da? Bueno, has elegido. Bueno, has elegido. A ber, hemendik ezagun baten bat ikusi dut, nuntzago, hortxe, pasa mikroa hortik. A ber, nahi txoritxo batek esan dit, Ander, gaur bazkari bat izan dezuela. Bai. Eta ondo bazkaria?
Bai, oso ondo. Bai, ondo. Ondo pasatzen zuen, Bai. Eta gero, haindik gehiago, ez? Zer? Gero farrak jarraitzen dula. Bai, asmoa hoxe da, bai. Bai, nik gero esan diate autobus bat ere badagoela, ez? Noa baitea juteko. Ba, oinentzako sorpresa da, Ah, bai? Norbaitek esan dit, gero irurare jumar dezuela. Batzuk. Vale. Bueno, adibidez, zuk, Ander, zenbat urte da maratzazu, zuk jokatzen hemen Tolosa Eskubaloian? Ez dakit, baino 10 baino gehiago, bai. Jesus, bizitza osoa. Vale, a ber, ekarri hemen mikrofonoa, eskerrek asko. Venga, txalo bere bat Anderri, mesedez. Baina hemen baita ere, helduk daude, heldugok, dianak, eta hemen oso gaztetxok ere bazkau. A ber, zuek zenbat damakizu hemen Tolosan jokatzen? 3. 3 urte? Bale, zenbat urte azkazuzuk? 11. 11, Jesus, badia, Ja, 11. Eta, onak zeate? Bai, onak zeate? Bai, ona da? bai. Hombre, ez du ez esango, ez? Bueno, aurrera jarraituko du txalo batzuentzat. Vamos a continuar porque, bueno, ya veis que aquí estamos mucha gente reunida, pero sin embargo ha habido gente que hoy, pues por motivos personales, por motivos profesionales, pues no han podido acudir. Pero sin embargo, eso no quiere decir que no se hayan acordado de nosotros. Así que vamos a verlo. Kaixo lagunok, Bidasoa Irun taldetik klub bezala zoriondu nahi zaituztegu zuen klubaren 100. urteurren horregatik. Eta bereziki baita ere Eskubaloi taldearen 50 urtegatik. Aupa Tolosa! Kaixo, badakigu gaur egun berezia dela Tolosako Eskubaloi familiarentzat, horregatik Superamara beraberako jokalari guztien partez zorionak. Bereziki, klubeko nesken. Urdinak beti bai! Bai, Tolosa bai! Ai? Bukatu da bideoa, ze ondo, ze politxa. Bueno, hortxe genituen beraberako lagunak eta Bidasoako lagunak. Eta, bueno, aurrera jarritu da dugu, ze badakizue 50 urte ospatzen gabiltza, eta ezakit fijatu zareten, baina mentxe nire atzean, armarri batzu daude. Eta esango zu hau zertako? Bale, nik esplikatuko ez duetu hain. Kontua da, hemen jende asko gaudela, urte askotako jendea, eta danok parte hartu duzuela nolabait Tolosa Eskubaloian. Horregatik, gaurkoan argazki historiko bat egin nahi dugu. Eta argazki historiko hori osatzeko, Tolosako kamiseta urdina noizbait jarri bat duzue, ona etorri beharko duzue argazkia ateratzea. Eta horretarako lasai aurrerago egingo dugu. Eta hau? A ber. Txikitao, eure pixka baten isilik. Jon, asko itzaiten dugeta. Guain, nire momentua du. Sartu bideo. Ondarra bitik hori ojun. Hori eibaia igoz, Usabeleraino eraman. Usabelen entregatu. Balio handiko altxor bata, ez galdu. Eta kontuz delegatuekin arrisko handia duteta. Ze hostia ote dau. Eman inbarko jau. Let it flow. It floats back to you. Ze bidaia raroa, balio handiko atxorra bat, ez dut eramango Tolosa iristean, etxera eramango dut. Altxor hau niretzat izango da. Ha-ha-ha-hai! Won't hurt anymore. It's an open smile. Hemen atxik, endarra biti itorri gatxik, eta launtzeko ere inorrez, ne altxorrakin hemen atxok,
etxekian nire noa jumbar detene. Baina segi marko jau. A las 4 de la tarde, hegoaldi ederra, a las 5 hay baile guazen plaza aldera. Las chicas se preparan, espeiloari beida, dándose maquillaje y aspertuko dira. Pello Vicente, Vicente Pello, mozkorra rapatzen dek eran eskero. ¿Qué te parece encarna begiko pestaña? Me parece que no luce y gandea naña. Mira que eres idiota, tienes poca maña, con el pincel estrecho y hartzen dek tamaña. Pello Vicente, Vicente Pello, mozkorra rapatzen dek eran eskero. Ahí va, señor, lapurras, lagundu, neotorra logokira, lagundu, neotorra! Biru, oain bai. Altxor bat. Interesgarri dator, James Bonden pelikula berria, Bueno, Vicente keriekin, nik ez dakit. Bueno, hortxe dago, kaja, ez dakit. Bueno, ikusiko du. Nik aurrea jarraituko Vicente sentitzen dut. Momentu hontan, beste agur bideo batzuk ikusiko ditugu, ze nik uste dut hauek ere ezagunak egingo zaizkizuela. Y nada, me he enterado que cumplís 50 años, así que quería desearos muchas felicidades. Espero que sean muchos años más luchando y apoyando el balonmano. Sorionak eta aupa urdinak. Hola a todos, quería felicitar al Tolosa Eskubaloia por su 50 aniversario. Espero que disfrutéis mucho de esa celebración y de ese día, rodeados de toda vuestra gente y de mucho balonmano. Aupa Tolosa. Hola, aquí Alex Dusevallev. Nada, solo quería felicitar al Tolosa Eskubayola por su 50 aniversario. Nada, solo desearos todo lo mejor, que lo disfrutéis y nada, aupa Tolosa. Hola a todos, ¿qué tal? Soy Gonzalo Pérez de Vargas y nada, quería desearos un gran día en el 50 aniversario del Tolosa Eskubaloia. Que paséis un gran día juntos y aupa Tolosa. Guazen, chao. Aupa Tolosa Eskubayola, Aupa. Bueno, hortxe genituen, Espainiar selekzioko jokalariak. Eta orain bai, esan bezala, argazki historikoa ateratzeko momentua da. Hortaz, pixkanaka, joango gara ona gerturatzen Tolosa Eskubaloian parte hartu duzuen, noizbait jokatu duzuen guztiok, baita entrenatzaileak ere. Pixkanaka, joango zarete ona gerturatzen, bale? Lehenik eta behin, lehen da bizi, gaur egun jokatzen duzuenok etorri behar duzue. Bale? Eta hasiko gara hortxe goran jartzen, bale? Beraz, altxa, oain jokatzen duzuenok, eta joan etortzen, pixkanaka. Beraiek bukatzen dutenean, orduan, gero jokalari hoiak etorri beharko duzue, bale? Veteranoak edo. Torri, lasai, venga, ez beldurtu. Hemendik.
Torri. Igotzeko eskailerak dazkazue, hortxe. Vale? Venga, Igo lasai, zuen jarri hor goran. Bueno, bitarten neskak, klaro, hau nolabait betein behar da, vale? Orduan, jun honeaino, vale? Vale, zuen jarri, vale, oso ondo, bikain, vale. Irribarrein behar zue, vale? Guapa teatzeko, vale? Venga. Eta hau nolabait bete behar danez, ze hau danak kolokatzeko eta jendea ez aspertzeko, galdera batzuk ingo izkizu, Vale? Zer muzagote? Ondo? Vale, gaur ze bazkaltzea juntzeate, zein dezue gaur? Txoin, entzute alda? Entzuten da? A ber? Oain? A ber, esan hemen. Vale, Legazpian kontra irabazi dutela, vale? Venga, txalo bero bat, opa! Sondo. Eta gero? Nada, gero txea jungea. Eta gero txea? Bai. Eta bain hemen? Bai hemen. Eta gero badakizu festa da, hola? Claro. Laskorainen festa da, ho? Entzun dugu. Así que gero ondo pasatzea, jarraitu honea, jartzen. Jun. Vale. Jun pasatzen. Area, mutilak, area. Jun. Vale. Oso ondo, pizkanaka. Bueno, honek forma itxura hartzen hasira. Hortik oratik nola ikusten da, ondo edo gaizki? Ondo? Vale. Oso ondo, Bakizue bain irribarri miarko zuela. Vale. Bueno, hau bazuek, ze muzagote? Ondo? Gaizki ez. Vale. Ze, bazkare ukizue zein dezue gaur? Bueno, bazkaldu. Bai? Una etorri eta, bueno, guendikan hobena datorrela esperon. Vale. Ze espero zu gaurko egunaz? Gaurko gauaz, hobeto esan da? Bueno, azkenean jokatzen duen jendekin egon, jokatzen duen jendekin egon da ondo pasa. Hoi da garrantzitsuna etxoen, mendik kenduko naiz? Vale. Bueno, honek itxura hartzen juteu, bai. Vale, oain, hau edenak ja jarrita daudela, etorri behar duzue, jokalari hoiak, vale? Jokalari hoiak izandakoak. Hau da, veteranok. Venga, veteranok. Eso no. Bai. Behai gero bataz. Bai. Lasai. Dan apuntatu dago. Vale. Oso ondo, joe. Jepe. Oso ondo. Bueno. Vale, a ver. Zuk zenbat urte azkazu? Nik 25. Eta zuia jokalari hoia zea? Tolosakoa bai. Ze ba? Zarautzeko lastetelako. Bueno. A ver, Bueno. Ya está, bukatu dia galderak zuretzat. Osea, vale. Pizkanaka, jungo gehi amentxe jartzen. Venga, a ver. Ze. Ez lasai, beha ingo izkiot. Haupa, kaixo. Zemuz? Ondo? Oso ondo. Oso ondo pasatzera egia. Bai, pozte naiz ba, ze ondo. Zemat urte jokatzen eskubaloia? 8. Baina ze urtetan? 74 al 82. Madre mía, osea, hoi da hasieratakoa, Bai, oso ondo, veteranoa. Ia. Gero bakizu, Laskorainen festa jarraitzen dula. Bai, bakit. Gero hor gozatzea, Emaztea permiso eman dit. Oso ondo, emazteak permiso eman dizu. Hoi gaur garrantzitsua baita ere. Bueno, bai hau, gutxi gora bera, a ber. Bueno, nahiko itxuro oso dago hau, Bale, oain gelditzen zaizkigu, etxeko txikienak. Venga, etorri honea.
Venga, zuek aurre-aurre. Aurre-aurre ajumar duzu, Oso ondo. Jolin. Aizue, familia erraldo jazeate, Aizue, nei hemen falta zait Vicente. Nun dao Vicente? Nun dao? Vicente? Nun dao Vicente? Vicente! A ver, Vicente! Vicente! A ver, zemuz Vicente. Ondo. Ondo? Bai. Venga, a ver. Niko ja, hau ja, más o menos, itxuratuta dago. Bejarek mikroa pixkatu, hortxe. Polilla, hace cantera, Jolin. Increíble. Sartxago ikusten jugu. Baiet. Aizu Vicente. Ondo daunak. Baiet. A ver, nik Vicente dakat kuriosidadea. Zertzan altxorroi? Zer da bideon ikusi deunalen? Altxorroi, ez dakiat, laportu intzian da. Ba, kontuz eustet hementxe da, hola. Azaldu dala. Azaldu da, Vicente. A ver, zer daun. A ver, guazen ikustea, ze, claro. A ver, zuek lasai, oantxe guaz argazkiakin. Ez larritu, vale? A ver, nik, Vicente mentxe dago, zure altxorra. A ver. A ver, eltzaizut mikrofonoa, Vicente. Oso ondo, a ver zer daun. Aiba, utxe dagota. Vicente, hainbesteko misterioa eta utxa da hola esate jazu? Utxe dago. Utxik dago? A ver, ba, Vicente, nik uste beidatu beharko genukela hor barrun gutxinez abertze dute dagoen. Nubate errepatu, inbarko dugu. Venga, guazen area barrua, ea topatzen duen zertze hon hor barrun. Ostra, a ver. hemen dauta. Ui, ama! Kontuz! Ei! Kontuz! Ei! Altxorra! Bueno, hementxe daukazue gaur gaueko sorpresarik handiena hementxe duzete gaurtik aurrera gure kide berria zuekin txapel! Oso ondo! Bueno, ze iruditzen zuen maskota berria, gustatzen zaizue? Bueno, ez dakit entzun dan, bere izena da Txapel. Haupa Txapel, zer moduz? Ondo? Bai, venga. Beroa hor barrun. Piskat. Bueno, ba, listo. Nik uste ja kide guztiak batuta gaudela. Orain tokatzen da, argazkia egitea, ez da? Egingo aldugu argazki bat, dano batea. Venga, guazen. Hortxe goran dao. Venga, Vicente, zure bai argazkin, hombre, bai. Bueno, tani bai jarriko naiz, no? Venga, hala. Oso ondo, jolín, argazki politak gatu zaizu, familia argazki itzela gatu zaigu. Bueno, habiendo llegado a este punto de la noche, os quiero recordar que después, una vez finalice este acto, la fiesta sigue. ¡Ay! Txapel! Zu aria jomar dezula, esaten diate. Venga, agur Txapel! Aio, txalo gero bat Txapeli, va! Bueno, hala, altzeate berriz eseri, lasai. A las 8 de la tarde. Bueno, pues mientras nos vamos recolocando, os recuerdo que una vez finalice este acto, recordar que después la fiesta sigue
en la Ikastola Lascorain, ¿vale? En la Ikastola Lascorain, porque allí nos han cedido el patio, se ve que a los de Lascorain pues les gusta una buena fiesta, nos han dejado el patio y hemos montado una que no os voy a adelantar nada, pero de verdad tenéis que ir, ¿vale? Tenéis que ir porque va a haber música, va a haber comida, va a haber muchas sorpresas, va a haber bebida también, importante. Y bueno, llegados a este punto también, queremos aprovechar la presencia de personalidades ligadas al deporte, tanto a las instituciones locales, que hoy están aquí con nosotros. Horregatik, mesedez, eskatu nahi diogu Olatz Peoni, Tolosako alkateari, Gurutz Aginagalderi, Bidasoa Eskubaloiko lehendakariari eta Tati Garmendiari, beraberako Eskubaloiko lehendakariari, mesedez, ona etortzea gerturatzea honea. Txalo bero bat behi. Bueno, Latz, kaixo, uste dut zure txanda dela. Eskerrik asko. Bueno, badakizue, Tolosak 100. urte hurrena egiten ari dela aurten, eta aitzaki horrekin, ekitaldi andana egiten ari garela Tolosan. Baina Eskubaloiak behar zuen bere aparteko ekitaldia, ez? 50 urte. Egia da, ikusita armailak nola dauden, bete-betean, agian ospakizun bat beharrean, 2 beharko ditugu, zeizugarria da, ez? Bueno, gure aldetik gauza oso errez bat, baina bai helarazi nahi dizuetela bihotzez, kontua da, badakizute, mundua emozioak muitzen dutela. Bueno, zuek, momentu jakin batzutan, mundua azkarrago muitu dezute. Izan dezute gaina gaitasuna herria kamiseta urdinaren atzean elkartzeko. Eta hori oso handia da. Eskerrik asko denori benetan, eta indarra handia beste 50 urtetan ere Eskubaloiarekin jarraitzeko. Eskerrik asko. Bueno, y aprovechando también que nos acompañáis, Gurutz, acércate un momento, por favor. Desde la cumbre del baloncesto guipuzcoano, actualmente, ¿tú cómo ves? Bueno, sí, igual, quizás... Del balonmano, perdón. A ver. Bueno, coge, ya está. Sí. Igual mejor. Vale. Bueno, eso, desde la cumbre del balonmano guipuzcoano, ¿tú cómo ves la situación actual desde la base, ¿no? ¿Cómo ves el trabajo que hacen los clubes actualmente? Pues la verdad es que con muchísimo agradecimiento, ¿no? En el momento en el que tuvimos la invitación para estar en este aniversario, no lo dudamos porque los clubes que estamos al final en la parte de arriba, que somos un poquito la referencia, los que tenemos más visibilidad, pues no seríamos nada sin todos esos clubes de base, sin todos estos clubes que estáis trabajando en el día a día, sin los jugadores, sin los entrenadores, sin los técnicos, sin las familias. Entonces, no podemos no estar en un día tan importante como hoy, sobre todo para daros las gracias, felicitaros por estos 50 años y que sean 50 años más. Muy bien, muchas gracias. Gora Tolosa, eta gora Urdiñak. Vale. Tati. Sí, cógelo como te sientas más cómoda. Te formulo la misma pregunta que le acabo de hacer a Gurutz. ¿Tú cómo ves la situación actual del balonmano? Además, tú siendo la presidenta del Vera Vera, que actualmente está petándolo, ¿cómo ves la situación? Bueno, primero agradeceros que me dejéis formar parte de, aunque sea un momentito, de este evento. Es un placer, de verdad. Pues lo mismo que ha dicho Gurutz, al final nosotros sin el trabajo que hacen los clubes en Guipúzcoa por el balonmano no somos nada. Felicitaros por este 50 aniversario y os animo a que sigáis trabajando. Ojalá nos podamos nutrir cuantos más deportistas guipuzcoanas en nuestros equipos mejor. Y de verdad, sorionak eta aupa Urdiñak. Eskerrik asko hiruroi, gaurkoan gurekin etortzeagatik. Mesedez, hementxe jartzea, beste aldean jartzea eskertuko nizueke. Hola, pra. Hortxe. Vale. Eta, bueno, aurrera goaz. En este momento también queremos
bueno, pues mostrar nuestra mayor gratitud a todas aquellas personas que han sido parte de este Tolosa Eskubaloia y sobre todo a 3 personas que hoy nos acompañan y que están aquí. Gracias a su esfuerzo, gracias a su dedicación, en este momento Tolosa Eskubaloia está donde está. Vamos a recibir con un fuerte aplauso, por favor, a Juan Martín Amiano Porta, José Miguel Tellería, alias Piruli, y Javier Loz, alias también Gurepitu. Hemen, gertu. Jarri hemen, erdin. Bueno, eskerrik asko, hiruoi egin duzuen guztiagatik eta mesedez, aritzazue orain emango dizkizu egun, omenaldi eta oroitzapen txiki hauek. Bai, nahi baduzu, bai. Bueno, oraintxe bertan emango die domina, txapela, eta eta baita ere eskatzen diogu Iñaki Martixari Tolosa Klub de Futboleko lehendakariari mesedez gurera etortzea. Txalo bero bat, berari ere. Liburua behiara dintzen. Hortxe dugu Tolosaren 100. urteurreneko liburu puska. Bakoitzari bana, emango zaie. Gauza asko, nahi badituzu utzi estenatoki gainean, Beida, hotxe dago, txapel! Eta azkenik baita ere eskatuko diogu balonmanoaren Euskal Federazioko lehendakariari Barzenilla, non dago? Hortxe, bale? Zurekin baita ere, hementxe gaurkoan. Guregan etortzea. Hortxe, txapela... Bueno, eta omenaldiarekin jarraitzeko, oain jarri zaitezte danak ilaran, bale? Eta jartzen zareten bitartean, guazen mesedez txalo zaparrada batekin gure urrengo gomidatuak agurtzera nolabait, hementxe ditugulako noa ekitaldiak txalo bero bat. Eta orain bai, isiltasun osoa eskatu nahi dizuet. Maitia, pozezagutzen detzure tobera, nere bihotza pinpilaukitzen da zuiko
Muriskak eta lauarinak, dira bihotze zuretzat eginak, nere oinek nahi lukete, tantzik ederrena ongi bete, zuretzat nere maite polit paregabea, zutaga maitasunez natokizu eskaintzera. Muriskak eta lauarinak, dira bihotze zuretzat eginak, nere oinek nahi lukete, dantzik ederrena ongi bete, zuretzat nere maite polit paregabea, zutaga maitasunez natokizu eskaintzera. Wow, eskerrik asko neskak. Dagoeneko aldezue berriro ere zuen eserleketara joan. Eskerrik asko. Aupa txapel. Eta orain bai, bukatzen joan behar dugu momentu honetan hori bai ezin dugu ahaztu, benetan mila esker gaurkoan ona etorri zareten guztioi, zuek egiten duzuelako benetan posible hau guztia. Eskerrik asko baita ere gure babesle guztiei ere, eta joan baino lehen baita ere eskerrik asko udalari, hemen zaudetenoi, Olatz Peoni, baita Jose Maria Villanueva, eta baita, albadezute berriro ere ona etorri, mesedez, bai, Olatz Peon eta Jose Maria Villanueva, hementxe zaudetela, uste dut. Bai, etorri, mesedez. Eta Jose Mari? Bale, hortxe dator. Bale. Eta baita ere, mesedez, txalo bero batekin, Goizane Alvarez, Foru Aldundiko, kirol zuzendaria ere, beste txapel bat. Hau da Tolosa Eskubaloiak egin edizuen oparitxoa. Oso ondo, orain bai, eser zaitezkete eta oain ja definitibo. Bale, listo, oain bai, gogoratu, festak jarraitzen duela, Laskorain ikastolan, ze hortxe benetan daukalgula, kriston, berriro ere hau. A ber, oain zer? Itxoin, nire hemen aizela. Dakizunez gaur ezingo eten zuekin, ze Guadalajaran nago partidua jokatzen, baina Imanolek emandeko momentu. Arazo tekniko batzuk uste izaten ari garela. Oain. Itxoin, nire hemen aizela. Dakizunez gaur ezingo eten zuekin, ze Guadalajaran nago partidua jokatzen, baina Imanolek emandeko momentu txiki hau aprobetxatu nahi nuen denei besarka handi bat bialtzeko, eta Tolosa Eskubaloiai eskerrak emateko, Eskubalioa bezain kirol politxi bat deskubritzeko aukera emateratikan. 9 urtez nire etxe izan zen eta lehenengo gunetik nire pasio bihurtu duzan. Jende pilo bat ezautuet, bereziki lagun oso onak inditut, eta beti egon naiz eskertuta jende berezi guzti honengatik eta bizitako momentu guztiengatik, eta beti izango naiz urdina. Esperoet Tolosa Eskubaloiak 50 urte baino askoz gehiago betetzea, ni bezalako gazteek holako aukera politxo bat edukitzeko, eta espero denak oso ondo pasatzea eta egun berezi hontaz disfrutatzea. Apa, Tolosa! Bueno, estrellita, ze bi urte kanpon daia sentimental jartzezea, o? Etzer ez, nire esatea azkeneko 10 urte hauek enitula etzerrengatik aldatuko, bai pertsonalki eman dituten lagun guztiengatik eta deportibokide erakutsi daten guztiagatik,
esateare bai, jendeak askotan ez dula baloratzen atzetik dago lan guztia, bai entrenatzaileena, delegatuna eta direktibako jendeana, eta hoxe, zorionak eman jende guzti horrei, azkeneko 50 urte hauetan induten lan guztiagatik, eta lan horrekin segitza badeu, denbora asko zuke duela Usabelen gozatzen jarraitzeko dena batea, eta hoxe, hau Urdinak! The End amaierara iritsi gara, benetan eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik, eskerrik asko zuek zarete benetako familia Urdina, eskerrik asko gure babesle eta laguntzaile guztiei, bolondrez guztiei baita ere. Eta ikustezue, farra jarraitzen du, festa jarraitzen du, orain Laskoren ikastolan, hortaz gau oso ona pasa, mila esker, eskerrik asko.